hemen euskaldun izatea bezalako guraririk. Hemen ez dago euskararako askatasunaren aldeko hitzarik. Berto eskola kusara? Bai!
Tranqui, tranquilo, ez dago presarik eta. Aixe roti. Amen, amen, amen. Amen. Animo, animo, korrikalariok. Badator korrikale gazpira. Aupa, aupa, legazpi, badator korrika. Tranqui, danok, Animo, animo, zubiltzaileak, Hori, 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 eutzi. Eta ongotan, Diekoek hartu da besta, Die, enpresa bata. Da zein dozue, lanetik zuzenien, lanetik urten da gero barriro lanera. Guau, animo. Hori, hori, badakit Europe txistu joten. Baiona nagoaz! Aurrera guzti askola! Animo! Hori da! Itxura ona, irudi polita, Legazpi, oso ondo! Gora Legazpi Euskalduna! Dipitapa! Altza eskuak Legazpi! Animo! Legazpi ere! Tipitapa! Legazpi udala, ezta? Udala ere! Apa, Legazpi, apa, aurrera! Aurrera euskalakariak, aurrera! Galekuko aldaketa berriz. Gurekin ditugu hemen, Lekanazpiko lagunak, bai. Euskara ikasten ari zareten guztiontzat, euskara maitatzen duzuen guztiontzat. Egunon, edo Gabon, edo ez dakit. Gabon. Zuentzat. Tipitapa! Tabernariak ere! Hori, lekuko agora! Zorgitxuloko lagunak! Aurrera zorgitxulo! Bat, bi, eta hiru, Beste bat! Bat, bi, eta hiru, Tipitapa! Ondo! Unito herriak berrikara! Kontuz errepidean, bai? Kaixo! Ongi etorriak korrikara! Kaixo! Ongi etorriak korrikara! Hemen gaude!
euskaldun izatea bezalako dudarik ez da.